Herrikide estimatuak. Ohar garrantzitsua. Adi, herrian zehar gazte konfliktiboak ikusi ditugu supermerkatuan lapurtzen. Erne ibili, agian zuen Visa, Gold, Mastercard, Pro, Debit, Platinum, Signature, txartela eraman dezakete. Bide batez, kontuz okupa zikinekin ere. Etxegabetu berri ditugun familiek etxe bat behar dute. Agian zuen 35 metro karratuko pisua har dezakete. Babes zaitezte ere, heldu berri diren kanpotarretatik. Ziurazki, zuen 12 orduko lanaldia lapur dezakete. Lana ez duzuen guzti horiek, lasai lo egin dezakezuen momentuz. Etxea izaten jarraitzen duzuen bitartean. Apokalipsis, ondamendia, toke de queda. Etxea oraindik mantentzen duzuen lau pelatuak etxean gera zaitezte. Kalera atera dira, etxegabetuak, okupak, etorkinak, esplotatuak, emakume langileak, minoria guztiak, iluminatiak, hipsterrak, swiftiak, monje saolinak, eta baita ere zintzanen lagun hori mukia erortzen zitzaiona. Haserre daude. Ez dakit Donostia dagoen produkzio bitartekoa, baina hori hartuko dutela esaten ari dira. Norbaitek aurkitzen badu, idatz dieza dala. Gorde badespada baliozko objektuak ohe azpian. Komunikatuak bidaltzen jarraituko dut, dena ondo badoa. Agur terdi. Belarri jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Bueno, ongi etorri Pablo Iglesiasek subtitulatzera bidaltzen duen euskal podcast bakarrera. Hau Belarri jana da, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Gu Ane eta Martin gara, zer moduz, Ane? Ondo. Zer bizten zaizu 9. kapitula izatea? Zer iritzi 9 zenbakiari buruz? Gustatzen zait gehiago alrebez, 6. 6, hori ja pasatu genuen, zer transmititzen dizu 9? Horren influencerrak ari dira horretaz hitz egiten. Jendeak lotura egiten dugu, ez da inork ikusi duen, hori horrela esaten du. Niri sortziak, zerratik dagoate antza sortziak, kolore marroiak, urriak eta Halloweenek? Dire ustez 9 da ostirala. 9 da ostirala, 10 gertu dagoelako, hor ziurrenik lotura batzu daude eta sortzi zamakia eta urria, pues lotuta daude oktober edo oktubre, bueno, dena delakoa. Urrengo podcasta egingo dugu numerologiaren inguruan. Bai, gaur daukagulako gai bat importantagoa, gaurko 9. saio honetan, tituloan ikusiko zenutenez, bada gai bat, jarri gaitezke apur bat horrela programa literario edo bezala gai mardula, barrenekoa, komplexua, konkaboa, eta hainbat adjektibo jarri gaitezke, guk horren aurka ere apurtu bezako lanza bat esaten dena lakoa. Ez da hain gai zaila, hitz egitea immigrazioari buruz, erreakzioari buruz, fasismoari buruz. Uste dut jende asko eskudatzen dela esaten gai zaila dela, gordetzeko bere posizioa asuntoan zein den dela, batzea reakzioarekin edo razistasekin bat izatea. Eta justamente daukagu sektore bat non erabiltzen duen gaia era zuzen batean, hablando en plata, eta horiek erraztasunez hitz egiten dute, eta ez dagoenez beste inor erargian euren kontra hitz egiten, pues hortik datoz ere arazoak gero. Bai, eta zalantzari gabe gai oso komplexua da, fenomeno historiko bezala, gai delikatua da, daukalako zerikusi handia jende askoren bizi baldintzekin, baina horren aurrean posizio bat edo beste edukitzea ez da hain zaila, noren zaldetan zaude edo noren alde egingo duzun. Dena den sartu baino lehen gai horretan, eta gainera gaur berreskuratuko dugu podcastaren egitura klasikoa, ja goratzen duzu lehenengo kapitulo horietan 2016 edo hortik hasi ginenean, pasen urtean hasi ginen, geneukala gonbidatua, gaur ere izango dugu, inoiz bezala jarriko ditugu bideo batzuk eta joango gara komentatzen, baina lehenago, eta duela asko ez dugunez egin, nahin izan dizkizut ekarri, komentario batzuk jaso dituguna sare sozialetan. Tartean TikToken. Lortu ditugu ja inframundoko giltzak, porque momentu arte inork ez digu kasurik egin TikToken, baina orain bapatean egin digute kasu. Nik uste direla viejoak, porque hitz egiten duten moduan ez dira... Denetarik dago, jarri dugu gure makinaria guztia TikTokak editatzera, programako irudiekin, hori ikusi dezakezue, eta... lortu dugu, zuk esan dago, lortu dugu engagement aburtzo bat, orokorrean komentario negatiboak dira, baina, nahiko farregarria dira, eta joango naiz botatzen... Baina ez dago la propaganda txarri. Bueno, EHUk egite du propaganda bastante txarra. Bere buruarena? Bai. Zerratik? Bueno, es que ya da beste gai batean sartzea. Frente horrek ere egin zuen, ez dakit zertarako zen, mani baterako, aurkezpen baterako, tipo bat itzalak egiten, en plan sombras. En plan sombra de boxeo. Baina, en plan manko. EHUk egin zezaken hori, tipo, karrera bat da, zure buruaren aurka borrokatzen, goizeko lauretan. Edo deltaren aurka ere izan daiteke. Edo egelaren aurka. Bien,
Orduan, joango naiz komentatzen TikToken agertu diren komentarioak bereziki, Topagunen grabatu genuen, Topagunen sozialisten grabatu genuen saioa, eta hurrengoan egonda harlako nahiko eztabaida TikToken. Itxatxi gara. Eta itxatxi gara, eta bai, benetan, zenbakiak egiten ari gara, numbers, esaten dena, baditugu ere gure defendatzaileak, baina karriko ditutona gure gorrotatzaileen edo haterren errepaso labur bat. Txarkaren bideoan, ongin hitz egiten txarkaren kontzeptua gora eta berra, orain oso modan dago, ez dakit zer, bate jarri zugun zerbait, benetan kontuan eduki barko benukela, esaten dugu, teoria gehiegi, hau euskeraz, teoria gehiegi, paja mentala gehiegi, bitartean etxaiak aurrera darrai ato da hoz. Eta ez da gezurra. Ez. Osea, txantxa gutxi, porque guau da hemen botoncito hori ematen, eta etxaiak aurrera darrai ato da hoz, eta horretaz hitz egingo dugu gaur. Bien, kanpindendaren bideoan, batzuk goratuko zenuten, goratuko zenuten, iraganean ikusi baino lehen ere, bromeatu genuen promozio bideo bat egiteko parodia hori zenbat ordaintzen duzu pisu batik eta gertzen zen gazte bat kanpindenda bat irakusten. Batek esaten digu, que importante es dejar de gastar el dinero en drogas, eta beste batek, zuk 2.000 euro... Fasista da, Zuk 2.000 euro hori benetan, tipo, gu brometan ari ginen esaten, pues, komiten horrek 2.000 euro balio zituela, bueno, berdin, no. Zelako txoioa. Gero... Bizitzen txagola batean. Ez dakitzuk ikusi duzuz, baina, zuk aurreko etxe bizitza problematikaren inguruko programan, zuk hitz egin zenuen okupazioari buruz, eta ez dakiz zer, eta hortik atera genuen horrelako reel bat, edo TikTok bat, edo bideo bat azken finean, eta batek nire ustez oso komentario argi-garri bat jartzen digu, etxe jabearen esaten dugu. Ez hitz egin jakin gabe. Zuen etxea okupatzen dutenean, ikusiko duzue zer nolako sentsazioa den. Hau da, berarentzako ez da, joder, allanamiento de morada eta ezin zara zure etxera sartu eta kriston larri bat zure bizitza aurrera emateko da, sentsazio bat. Abisatzen dizute, 12. zure, 32. jabetza okupatu dutela, eta ez dakizu ze sentsazio den. Hor, ibili barra, papeleoa, deitzen soluziones etxarte, bueno, sentsazio bat. Dik horretik ez dut sentitu. Berari okupatu dizkiote zazpietxe bizitza de horrela, zazpietxe bizitza okupatu behizute merezi duzu, sin más. Hori da. Asko zer komentario sintetiko bat bideo berdin horretan, nik uste dut Google Traductor erabilizuela edo, esaten du, judioak. Supongo hori dela, pues hori, marxismo, semitismo, raro, lago Illuminati rollo horretan, bueno, berdin du. Etxe bizitzaren datuak botatzen ditugun batean, Jennifer Lopak, esaten du, nik onda oskatu ezin dudan euskalki batean. Bizija potruk ikutzen pasatzen bozue, seguro ezin izango zuela atokateja erosi ez etxe bat, ez txikle bat be onako martxan. Eta... Bueno, ez dugu netzen ulertzen txekiera, ezin dugu jakin zer esaten duzu. Ez dugu ulertzen txikleera. Sin más. Ez, neurri batean, bueno, arrazoi du, pues, gero eta garestiago dela guztia. Eta ezingo dugu txikle bat ere edosi. Lo que sea. Baina bideo horik, osea, komentariorik onenak, eta gaurko kapituloarekin lotura zuzena egiteko balio dizkigutenak dira, Topagune sozialistan hitz egin genuen fasismoa zere sozialetan, ez dakiz zer, eta tartean Jordi Wiley dedikatu genion Gorka Basatiari, horrelako zatitxo bat, agerian usteko nola bera fasista bat ez izan arren, bere zentzu komun horrek tokia uzten dion literalki fasistei, edo orokorran ideia reakzionarioak edatzen dituzten personajei, eta gaur horretan sartuko gara. Baina hor, jarri hainbat kontu hasi ziren, horrelako zerrenda bat egiten, zer iruditzen zaien bideo hori edo podcasta, parida historika, zelako barbaritatea, baia tela, hau dira komentario ezberdinak, Batek jartzen du, jendeak eskatuta bereziki osasun mentalarekin, estamos ya aterrados de la cabeza, viva el narcisismo de la patología. Dena delakoa. Gero beste batek jarri zuen, es lo mejor mi loco. Es lo mejor mi loco, hori gure alde, edo agian Jordi Wild es lo mejor mi loco, nahi zuen. Bueno, hor, komentario egiten guapoena, gu ez genuen esaten Jordi Wild fascista zela, esaten genuen Jordi Wildek eta hau horrela da, tokia uzten diola ideia atzerakoi edo erreakzionari edo baztertzailei. Eta orokorrean, pues, zentzu komuna dagoela biratzen eskumarantz, eta ideia reakzionariak gero eta normalizatuagoak eta onartuak daudela ino impunitaterik gabe. Eta bideo horren komentarioetan egon zen desgraziatu talde bat jartzen, si no piensan como yo, fascismo. Zuen erretorika moralista fasismotik gertuago dago, Jordi Wild, no seke. Orduan zuk esaten duzuna entzun bar dugu, ala? Hau da, fasismoari edo ideia atzergoiei egiten zaien kritika, haientzako ere fasista da, ez dugulako nahi, Jordi Wildek ez dakiz zer esate, edo zensuraren alde gaudelako, ez dakiz zer. Azteko, gu hasieratik esan genuen Jordi Wild ez dela, publikoki gutxienez, a saber zer den. Bueno, Jordi Wildek esan zuen, norbait elkarrizketatu halko balu, gizartearen historiako Adolf Hitler izango zela. Bakoitzak ateratzea bere ondorio, gero bai.
Zuk nor elkarri zetatuko zenuke? Nik. Tupak. Ni... Otegiren idoloa, esan nahi duzu. Nik Jennifer Lopa. Bien, guk esan genuen, Jordi Wild ez da fascista bat. Baina, gure ustez, importantea da salatzea zer paper betetzen duen halako ideiak normalizatu eta edatzean. Kontuan edukita dela internet hispanoparlanteko podcast entzunena. Bien. Orduan, hasi baino lehen programa honekin eta gonbidatuari sarrera eman baino lehen eta hor, eta autokritikatik ere bai, zer da erreakzioa, zer da fasismo horra askotan programa horretan nik uste dut erabili genituela ere gehiagi definitu gabe, eta ez da egokia ez da ere egotea guztiari fasista deitzen, bestela, bueno, guztiz desbiridatzen amaitzen duzulako kontua, baina, lortzen dugun ematea definizio gutxi gara. Bai, dago tarte bat, jende batek esaten du ja fasismoa lurperatuta dagoela, eta horren bestez fasismoak ditu ezaugarri historiko batzuk mugatu zirenak bere testu inguru historikora eta hortaz, ja ezin dezakegu fasismoaren inguruan hitz egin, gu ez gauda doz horrekin, baina bestaldere ez da egokia fasismoaren definizio argi bat gabe egota hitz egiten fasismoaren inguruan. Eta guk seinalatzea Jordi Wild Jordi Wildin programa dela, ideia txereko hien estenatokia hori ez da fasismoa. Osea, guk hori esatea ez da fasismoa. Fasismoa da, bueno, Jordi Wildin programatik pasa diren askok eta askok alderikatzen duten zeo zer. Orduan, erreakzioa sari garenean, uste programaren batean egin genuela, ez da youtuber horrek jartzen duen arpegia. Horla, wow, reaccionando a el chocas comiendo una hamburguesa congelada. Hori da erreakzio bat, baina erreakzioaz politikoki ari garenean da, pentsamendu multzo guzti hori ikusten duena, orainaldian zeinbait arrazo daudela, eta irtenbide gisa proposatzen duela orokorrean iraganarekin lotutako egoera bat, eta bereziki ideia baztertzaile edo autoritarioekin lotutakoa. Eta zentzu horretan, ez dugu esan nahi horlako gauzak esaten dituen jende guztia denik erreakzionario bat, baina kutsu erreakzionarioa dute, eta tendentzia horren parte dira, pues la peña kejatzen dena sirenita berria beltza dela. Eta gero dira horiek lehenengo esaten dutena, benetako arazo eta zesarete jabetzen ari. Generación de cristal, jendeak dauka piel fina, eta gero negarre sirenita beltzarekin delako pertsonaia, delako surrealista sirena bat izatea beltza, eta sirena bat bera egotea. Edo guztiaren errua da LGTB kolektiboarena, soldaduzka berreskuratu beharko litzateke, gaur egungo gazteak baina ez da gari boomerren kontua. Gaur egungo gazteekin ere dago paralelismo bat, nire ustez gaur egungo gazteek ez dute zer egin nahi, dira alfer batzuk, eta dago simil nahiko antzeko bat, migranteak datoz aprobetxatzera, ez dute zer egin nahi, dago como meritokraziaren ideia bat ere tengabe liberalismoarekin lotuta. Horri, ideia multzo guzti horri zeinak benetan sistema kapitalistaren biktima diren hoiei errua botatzen dine eta dei egiten duen alako autoritate fuerte bat edortzeari, horren baitan gogatzen dugu tendentzia reakzionari guzti hori, eta fasismoa, aparte de 20. mendean egon den esperientzia jakin bat, ezagorri jakin batzuekin, selektibitatean ere sartzen diren zerrenda horretan, fasismoa litzateke, ideia reakzionari horiek sustatu eta erabiltzen dituen forma antolatua, bai kale mailan, bai politikoetan edo bai medioetan, horren aurpegirik bortitzena eta daukana asmoa bere ordena esartzeko indarkeriaren bidez, indar mediatikoaren bitartez eta bar. Eta kalean dago. Eta dispositibo ideologiko bat generatzeko gai dena, gizartaren beste kapa batzuetara heltzeko. Eta horre esan dugu, ez da soilik fasismoari dela edatzen viejoen artean, porque fasismoa ez da soilik zure kuñadoaren ideia bat, eta zure kuñadoaren ideia bat izango balitz, ez genuk egingo podcast bat, le pegas 5 hostias eta jazta, baina fasismoa ari da edatzen generazio gazteen artean, eta kezka horretatik ere abiatzen gara saio hau grabetzerako momentuan. Eta atera duzula kuñatoren gaia, eta ez dago gidoian eta bar, baina duela gutxi izan direla gabonak, eta uste dut, izan dela, igual perlada da, baina argigarria, kuñatuaren figura komiko horren garapenean, nola pasa den, seinalatua zen figura bat izatetik, hau da, el tío pesau que suelta burradas racistas edo machistas, pasa da onarpen bat edukitzera. Eta orain txisteak sortzeko erabiltzen den figura da, ile urdina duen nire lenguzina. Hau da, ja ikusten ari gara zer ari diren seinalatzen, edo pertsonaia berri horrek ze gauz aldarrikatzen dituen, zeinak orain diren ridikulizatu. Hor badago biraketa bat, eta kuñatuaren ondorioz ideia reakzionarioaren aldarrikapen bat. Eta esan dagoa ez kuñatuaren partez, baizik eta gazte belaunaldiaren aldetik ere. Hitz egin genuen horrek ze formartzen duen sare sozialetan, eta baina guazen apurrak gehiago zenteratzera perspektiba orokorrean, eta zerratik litzateken importantea gaur egun ere hitz egitea erreakzioaz, edo, bai, hori da, pertsona migratuen aurkako ideia guzti hauen edatze batez, fasismoa zehazki.
Esan dugun bezala, dago kezka sozial orokortu bat, ez soilik viejoen partetik, baizik eta gazteen partetik ere, migrazioarekiko. Uste dut, sartu ginela 2024 urtean egiten dira inkesta batzuk dezein den gizarteria zabalaren kezka sozialak, eta migrazioa etzegoen ez da top 10ean, eta amaitu genuen 2024 urtean lehenengo posizioan. Hizkuntzaren gainetik, lan baldintzen gainetik, bueno, edozein arazoren gainetik, ere izan dela zerbait oso... Edozein arazoren gainetik kokatu izan da migrazioa lehenengo arazo bezala. Orduan, ikusten dugu gizartean kezka bat dagoela migrazioarekiko. Eta gizartean ere, ezkerreko sektore batzuetatik kezka bat dago migrazioarekiko, kezkarekiko. Hau da, dago horrelako ezin egon bat, eta batzuetan harridura bat, nola hostia da posible, 21. mendean, historiako gobernu progresistenaren baita, non ematen duen ja eskubide zibil eta sozial batzuk emanda daudela, nola da posible ideia erreakzionario hauek horrelako indarra hartu izana eta horrelako zabalpen hartu izana. Gertarako ikusi barko genuke agian historikoki noiz agertzen den eta noiz agertu izan den fasismoa fenomeno bezala. Esan dugun bezala lehen ematen du fasismoa dela horrelako gertaera errepikaezin bat, baina kontrara, fasismoa, kapitalismoak jarraitzen duen bitartean ematen du izango dela la historia interminable, beti agertzen delako. Jarraituko du agertzen, eta gainera joango da agertzen forma eraberritu batzuetan, edo aurpegi garbiketa ezberdinekin, badutelako nahikoa inteligentzia egin behar duten hori ondo egin, eta ez agertzeko hasieratik ez dakize kriminal bezala, baizik eta hor moduak aurkitzen, eta sare sozialetako asunto guzti hori hortik da. Eta horregon daiteken kritika da, en plan, ezin duzue fasismoaren inguruan hitz egin, ez gaudelako Mussoliniren garaian, bueno, inork ez du izan nahi una piñata colgada al revés, un jamón de jabugo alderantziz esto. Aurkituko ditu forma berriak agertzeko, eta horri dagokio ere bere arrakasta eta bere dapena. Agertzen da zehazki, krisi garaietan, eta naiz eta beste sektore batzuetan edo batzuengan eragin dezakeen, bereziki eragina dauka deskomposizio fasean edo galbidean agertzen ari den klase ertain horretan. Bertan agertzen du bereziki bere publiko objektiboa, vamos a decir. Hori da. Eta aldi berean, kapitalismoan krisiak ziklikoak dira. Horrek esan nahi duena da, kapitalismoan jarraitzen dugun bitartean, fasismoaren agerpenaren arriskua egongo dela etengabe. Eta ez dela existitzen dikotomia bat entre fasismoa versus kapitalismo, demokrata, polita, fasismoaren agerpenerako baldintzak kapitalismotik bertatik jaiotzen dira. Eta Roberto Bakero gaurrekoan esaten zuenean, baina nola izango da fasista si liberala da? Bueno, ezke ideologia... Wall Street Wolverine buruz ari zen, ez? Hau liberal bat omen dela, eta, bueno, sin más. Kapitalismotik bertatik jaiotzen dira, eta ez dago kontrakotasunik. Vale, nola agertzen da edo? Balen ikusten genuen kapitalismoa gaizela, gizartearen kapa zabal batzuen baitan, bizitza esaintzarrak eta bizitza erdi estableak emateko. Jendea zegoen minimamente posik, ezelako aintzarto bizi, segolako txilde cojones. Eta zegoen txilde cojones. Edo onartzen zuen agora bat, zinetan gutxi bera paktu sozial bat deitzen zaion, edo bake soziala, estabilidadearen truke. Gero, ojo, ze kapitalismoa ez da inoiz gai bermatzeko ongizate unibertsal bat mundu guztiaren baitan. Jartzen badu toki batean, kendu behar du beste toki batetik, eta hor ikusten genuen periferiako herrialdetan egin zen ustiak eta zentro imperialistetan bizitza hobeago bat bermatzeko, zentro imperialistetan bertan ere langile klasaren kapa zaurgarrienak ez ziren ondo bizi. A ber, un pribatuaren forma hori, beti dago oinarritu da bestearen desjabetzean, hori aterazen hitze bizitzaren adibideneko garbi. Baina hori, esan dezakegu, kapa zabal batzuetan bazegoela kontsentsu zibil bat kapitalismoarekiko. Zer gertatzen da? Krisia heltzen denean, krisiaren eskutik langile klasea orokorrean kapa zabal horiek pasatzen direla egonkortasunetik desegonkortasunera. Eta momentu horretan ja, jendea dagoenean mazen la mierda esango dugu, gero eta zailagoa da bake soziala mantentzea. Jendea haserre dagoelako, haserre dago arrazoiarekin, evidentemente, eta orduan estatuak galtzen du modu batean lehen zuen zilegitasuna. Hori da, eta programan askotan atera diren fenomeno guztietaz ari gara da, etxe bizitzaren presioaren igora, edo orokorran guztiaren presioaren igora. Politikarekiko deskonfiantza bat, hortik datos putos politikos, beti lapurtzen dute, politikak ez du esertarako balio, eta bar. Orduan, nola jarraitu aldu kapitalismoak bere botere artikulatzen, porque kapitalismoak mantendu behar du bere boterea. Baina, kontsentsu bitartez baino, momentu krisi garaietan,
bere botera mantentzen du koertzioz edo era agerikoki violentoago batean. Horretaz ari gara, aipatzen dugunean, estatuaren biraketa autoritarioa. Estatuaren biraketa autoritarioa gertatzen dela esaten dugunean, esan nahi dugu, krisitik ateratzeko, langile klaseari ezaizkiola eman behar bizi baldintza eta lan baldintza duinagoak. Egin behar duena kapitalismoak da, bere boterea aseguratzeko, bermatu, langile klasea ez dela altzatuko. Eta langile klasea hotzan mantendu, sumiso mantendu. Eta bere forma guztietan, argi eta hori, forma politikoak, hau da, ez dadin inor hemen altzatu aldarrikatzen langile boterea edo komunismoa dena delakoa, eta bestetik ere legalitate burgesa mantentzeko, ez dadin inor ausartu, janaria supermerkatutik zuzenan hartzera diru gabe, edo etxe batean sartzen, edo lo que sea. Aparatu represiboen indartzea aurkitzen dugu hor, eta bar luze bat. Baina orokorrean, estatuak orain ez du inbertituko kalitatezko osasungintza batean, edo hezkuntza sistema doako batean, edo mundu guztiak etxe bat eukitzean. Inbertituko du kode penala gogortzean paretik kentzeko molestatzen duen jende guztia, enpresa armamentistikoetan genozidio bat finantzatzeko, kode penalaren gogortzean gero eta jende gehiago zigortzeko, eta bar. Eta ez alderdi bat edo bestea dago, baizik eta estatuak berak nundi jasotzen duen dirua, zertara dagoen behar duta inbertitzera eta dena. Bai da kapitalismoaren dinamika orokor bat, gobernatzen duen alderdiak gobernatzen duela gertatuko dena. Eta dela hipotesi bat, ikusi besterik ez da behar, ze alderdi dauden orain gobernuan eta inguruan, eta ze neurria diren etengabe implementatzen. Hori da. Kapitalismoak krisi garaietan gobernuan dagoen alderdia eskerrekoa edo eskumako izan nahitaez hartzen du forma autoritarioa. Eta orduan amaitu da lehen zegoen anistasun guztia, lehen zegoen pluraltasun guztia, el mundo de las piruletas, permisibilidade guztia, eta aurkezten digu bere benetako aurpegia. Beti izan dela estatu autoritario bat, eta beti, kenduko duela paretik, bere orden berrian sobratzen ez dena. Zer gertatzen da, momentu batzuetan komenigarriagoa zaiola aurpegi lagunkoiago bat erakustea, eta beste batzuetan bere aurpegi monstruoso. Da, universitate zer esan dut. Udalegutako monitorearen esaldi klasiko hori. Monitore tailerretan ematen den lehenengo esaldia da. Hori gezurra da baina. Eo, oe. Hori da, edabideen, da, gaztelanez esaten hoi da, horrelago seriotasun gehiago emateko edo, a las buenas soy el mejor, pero a las malas... Eta orduan, gaizi portatzen direnak ez dira, itzingo dugu zerratiko, eta gauean korrika egitera bidaltzen dituzte, janariak entzen diete, hori da, reforma autoritarioa, monitoretza eskolakoa. Bai, esaldi hori da, no? Estatua batzutan da ona, zuri nahikoan makarroi baditu zu pozik egoteko eta ezazteko hortik liatzen, baina makarroiak amaitzen den azten direnean, orduan, azten dira debekuak, zigorrak, eta literalki. Ez da oso analogia baliogarria igual, baina... Bueno, pues makarroiak amaitzen direnean kapitalismoak erakusten du prest dagoela kentzeko paretik orden sozial kapitalista berrian kabitzen ez den mundu guzti hori. Bai, eta bere eskubideak edo bere bizi baldintzak. Orokorrean langile klasea, baina zehazki ere langile klasearen kapa zaurgarrienak. Pues izan migranteak, LGTB kolektiboa, emakume langileak, okupak, eta bar. Eta gainera, kapitalismoaren logelan paretak joaten dira estutzen, eta gero eta jende gutxiago kabitzen da bere orden berrian. Orduan, ikusi beharko genuk ere, nor gabiltzan seinalatzen kriminal bezala, porque momentu batean igual kriminalak gu ere izango gara, edo izan beharko gara. Bai, hori ondo ikusten da ere tartaren analogiko, ez dut hemen bota nahi metafora zerrenda bat, baina tarta asko dagoen momentuan, tartaren jabeak eroso banatuko du jandaren artea, baina tarta bera kolokan dagoenan, hasiko da erabakitzen nori kendu, nori eman, eta hori guztia. Orduan, zein harreman, porque gaude fasismoaren inguruan hitz egiten, zein harreman dauka fasismoak estatuaren biraketa autoritario berri honekin. Bain justo, krisi garaietan, estatuaren biraketa autoritario honetan, aurkitzen dutokia fasismoa izango litzateke, dispositibo ideologiko bat eta kultural bat edatzen dena hain justo garai honetan. Eta jokua egiten diona apur bat estatuaren biraketa autoritario honi. Helburua da, masa zabal hauek lerratzea reforma autoritario hauen alde, eta kontrara, horren kontra, edo horrekiko lerratzen ez den mundu guztia, paretik kentzea. Eta, bereziki ere, krisiak eragiten duen oraina aldatzeko ezintasun horretatik, eta etorkizun hobeago bat imaginatzeko desesperantza horretatik, gelditzen den bakarra da, iraganera bueltatzea.
dago deskartatuta dena, eta orduan momentu horretan hartzen dute indarra balio askoz atzerakoiagoek, eramaten ditugu eskuak burura, baina bueltatzen dira aspaldi zeuden ideia batzuk ematen dutenak, ja gaindituta daudenak, eta bar. Adibidez ikusi dut gazteen artean bueltatzen ari direla, ez dakizkit estadistikak, eta ez ditut asmatuko, baina gero eta gazte gehiago ari dira posizionatzen matrimonio igualitarioaren aurka, nola esaten da euskeraz? Bueno, eskontza homosexualaren aurka gero eta gazte gehiago ari dira posizionatzen, abortoaren aurka, eta bar, eta ematen dituzte, ideia batzuk ja aspaldi gainditu genituzten. Baina, eske hor, nik lehen ipatu duzula uste dut, 20. Mendea, eta horrela, niri badago horlako konbertsazio egiten ateratzen den argudio bat, ez dena Mitika Peña esaten duela, nola da posible hau 20. Mendean? Osa, mendeak ez dira berez aurrera bidearen seinale, mendeak dira guk zer egiten dugu nahiekin. Eta orain hauek agertzea ez da anomalia bat, da kapitalismoaren mundu honek sortzen dituen monstruak baiala bai. Bai, eta igual historia ez da lerro zuzen bat, igual da espiral bat. Itxura guztiena bera, espiral itxusi bat. Bai. Orduan dago elkarrarreman bat fasismoaren eta autoritarismoaren artean. Ze harreman dago? Adibide bat jartzearen. Estatuak proposatzen badituz reforma autoritario batzuk, adibidez, polizia gehiago jartzea, edo okupazioa gero eta gehiago kriminalizatzea, momentu horretan fasismoari asko errazago izango zaio, jende konkretu bat seinalatzea, hemen daude okupak, hemen daude moroak, ez dut moroak eurek hitz egiten dutelako horrela, eta bar. Baina ez da hori bakarrik, alderantziz ere gertatzen da, dago alderantzizko efektu bat, zergatik, gero eta ideia erreakzionarioak badaude, jendeak justifikatuko du eta ikusiko du hobeto erreforma autoritario. Hau da, dago bien arteko elkarrekintza bat, eta bien artean dago, nola simbiosis. Dagoenan hipopotamo bat, txori bat kentzen dizkiola paluegoak hipopotamoari. Bai, ados. Parasitoa ez, baizik eta elkarlan... Hori da, daudenean horrela. Harreman simbiotikoa. Fasismoak kentzen dizkio paluegoak kapitalismoari. Bai, tal cual. Beste analogia bat, nahi duena jarraitzeko zerrenda osatzen. Eta orduan orokorran hori, marko autoritarioak ematen dio zilegitasuna eta testu ingurua fasismoari desplegatzeko dispositibo ideologiko bezala, baina aldi berean autoritarismoak aurkitzen du bere justifikazioa eta bere oposizio eza, hori garrantzitsua da, jendearen adostasuna ideia fasistetan. Eta oso nazkagarria da ikustea, supongo 20. Mendean ere horrela zela, baina gaur egungo fasistak edo hor inguruan ibiltzen diren erreakzionarioek nola gertzen duten haien burua antisistemak izango balira bezala, esaten dute dagoela alako konspirazio woke, ez dakize hile urdindun lenguzinen konspirazio bat munduaren aurka, eta haiek dira, salbatu behar dutena gau, eta haiek dira antisistemak, eta Pedro Sánchez aurre egiten diotenak, eta, a ver, jende horrek horrari dira betetzen haiek papera, kapitalismoaren interesekiko eta estatuen autoritarismoa justifikatzeko jendearen begietan. Bueno, bai, beste analogia bat egiteran joan, baina, sobera, sin más. Bueno, eta batik ikusten dugu hori, fasismoa desplegatzen dela testu inguru horretan. Eta gaurkoz esan dezakegu, dituela, gero sartuko gara sakonago, baina, bueno, ari dela lortzen dituela bi misio. Alde batetik, orden kapitalista berri horretan sartzen ez den mundu guztia zapaltzea, esan dugu, langile klasaren kapa zaurgarrienak, eta beraiei aurre egingo dion mundu guztia ere zapaltzea, historikoki fasismoari aurre egin diotenak komunistak izan dira, ez dira izan kapitalistak, hori alde batetik, eta gero bestetik ere, ez da bakarrik kalean, gero eta fascista gehiago ari direla antolatzen, baizik eta esan duguna lehen, zentzu komuna eskumarantz biratzen ari dela, eta gero eta hobeto sartzen direla ideia reakzionarioak. Zentzu horretan, lortzen ari da ideologikoki eta kulturalki konbentzimendua sortzea, esan dugun frustrazio horretatik abiatuta, kapa zabalen gan. Baina, bueno, hori sakonduko dugu... Bai, eta azkeneko puntu bezala, eta guzti dutzuk ere esan duzula, baina goratzeko, Zetkin zen edo esaten zuela, fasismoa izan zela, politikoki etxegabetuak ziren, edo umezurtzak ziren, edo referentzia handirik ez zutenen etxea. Eta hori da daukagun egoera, eta hemen askotan hitz egin dugu despolitizazioak ze ondori dakartzen, eta ere da hori. Ezin izateak irudikatu badagoela aukera bat antolatzeko eta gauzak aldatzeko, da jendea bultzatzen duena besarkatzera alako postura fasistak zuzenean. Eta orduan hori, fasismoari zaiola aurre egiten beste aldera begiratzen, baizik eta proposatzen benetak urten bide bat gaur egongo arazoi eta bereziki ideia ez baztertzaile bat edo bazkatzaile edo unibertsala edo dena delakoa.
Bale, gehiago luzatu gabe eta ja egin dugu horrelako azalpen orokor bat, argitu dugu, erreakzio, ez dakit zer. Nahi genuen zentratu, eta horretarako etorriko da Adam, gaurko gonbidatua. Gaur egun, tendentzia reakzionari guzti horrek punta de lanza bezala erabiltzen ari duen diskursoa, dela basikamente arrazakeriarena edo immigrazioaren arrelako diskurso hori, ikusten dugula sare sozialetan ikaragarri idatzen ari dela, kale mailan ere bai. Orduan, horren inguruan hitz egiteko, sartu da dira gonbidatua. Kaixo, Adam? Haupa, kaixo. Ongi etorri gure programara. Eskerrik asko zuri etortzeagatik, zer iruditzen zaizu plato dena hau? Men bertatik eserita? Placer bat hemen alde. Zer nahiago duzu gelditzea, botatzea Iberdrolako dorre puntatik puentin egitea eta soka astu izatea etxean bat batean, edo gelditzea igogailu batean ataskatuta Roberto Bakerorekin, Wall Street Wolverinekin, eta Dani Esteberekin 2 minutu. Eske asko dira, baina igual ascensoran aukeratuko nonena. Ondo, aukera honena. Baitu galdera batzuk, ke prefieres formato horretatik gara, oso mankorra den arren eta badu bere jokua? Esan dugu zer nahiago duzu? Arrazismoa? Ez, berdin. Hori izaten du, Broncano, hori da. Ez da txarra txiste, bueno, sin más. Baina ere izan daiteke igual ideia reakzionarioen normalizazioan, ekarpena egin dezaken... Bueno, da igual. Galdetu lezio Roberto Bakerori. Zer nahiago duzu? Razismoa edo fasismoa? Hasiko da... Bueno, galduko da hor. Bueno, esan dugu, zentratuko garla gehiago arrazismoaren gaian. Egin dugulen fasismoaren testu inguraketa horrela labur bat, Adam, baina galdera izango litzateke gehiago, nola ulertu behar dugun arrazismoaren agerpena fenomeno bezala, eta igual nola lotzen dugun hori aipatutako krisi kapitalistarekin. Vale, nik hemen nahi nun komentatu aurrena, askotan pentsatze deula, arrazakirian lotze deula igual, beste kolore bateko jende batekiko diskriminazio iritzi pertsonal batekin eta hola, eta ez dala hoi bakarrik, eta ez dala ere ez gaur egunen sortzen elementu bat ez, historia luze bat daukan elementua da, eta arrazakeria zite deunen, arrazismoataz, representatzen duna da, poblazio zehaz batzuk eduki izan duen dominazio espezifiko bat esateko ez. Eta, de hecho, gaina, arrazataz zite deunen, ez, elementu biologiko edo rasgo fisikotatik aratago joan elementua ere bada, ez? Osa, nolait izango zen, arrazismoa edo arraza behataz itzite honen kategoria bat, olako zaku bat, dominatu nahi dian sektore horiei jartze zaiena, lotzeian ezaugarri ezberdinakin, eta hola daukagu nola baiteko eskusa bat, behiek dominatzeko edo oprimitzeko. Orduan, arrazakeria, esateko izango zen, botere dunen edo klase dominatzailean instrumentu bat, poblazio zehatzak jatorri konkretu batzukin lotutakok edo etnia konkretu batzukin lotutakok reprimitzeko. Orduan, hori importante iruditzea, porque askotan iruditzea rasgo fisikok bakarrik diala, eta ez da hori bakarrik da konstruktu oso bat, eta erabili izan da moteran partetik. Eta gaur egun ideia razistak edatzen dituzten asko, nik uste dut eskudatzen direla, ez? Nik ez dut arazorik azalaren kolorearekin, baina eske hemen dagoena, beste eskusa bat bilatzen dute, oinarrian dagoen diskriminazioa justifikatzeko beste bide batetik. De hecho, gaina esan behar nun, nola arrazan kategoria horiek edo nolaiteko zaku edo etiketa hori dijoan ere bai denboarekin aldatzen eta botere komunizaion momentun elementu batzu sartzen edo bestek, ez? Arren adibidea daukau nola bere garaien lehenengo kolonialismo garaietan eta hola nola jartzeizteien nolaiteko salvaje batzun etiketa edo inzibilizatu batzun etiketa, gero ere bai nola denboakin pasa izan dugean etiketa horiei emantzeien ezaugarrik aldatzen jundiala. Gaur egunen asko relazionatzea adibidez beltz kolorea edo jatorri magrebitarra daukaten jende bat, lapurretakin, terrorismoakin lotu izan da. Orduan esan nahi dut, nolaiteko etiketa eta justifikazio bat bezala ulertu behar dugu arrazakeriana. Eta argita garbi, klase komponente batekin lotzen den, hau da, zu kriminalizatzen ari zarena da, langile klasea razializatu konkretu bat. Ez adibidez orain atera da Netflixen mitiko Nico eta Iñaki Williamsen dokumentala. Bueno, heldu ziren hona, tal, migratu zuten, eta jendea dago, ze historia unkigarria, no sé qué, no te jode porque juegan bien a fútbol, eta direlako atletikekoak, baina eske pertsona berdine kriminalizatzen dute gero beste kapa migrante guztia. Zuk esan zuna, etiketa horrek azkenen ez dira afektatzen rasgo fizikoi dauzkan nahi bakarri, baizik eta justo langile klaseko sektore horiei zapaldu nahi zeiena. De hecho, iruditzeit interesgarria didez, Israelen estatu zionistan nola manejatzen haure bai, nola etiketa hori jartzen,
Palestinok alde batetik handiala animali batzuk bezala, kasi subhumanos batzuk bezala, eta beste batetik handia nola, esatuen behaien umek terrorista batzuk diala, eta ja txikitatik ez deituela violentzia baten, hauek alde batetik animalina eta hola gezur batzuk dira, etiketa hauek askotan gezurrekin da bulokin sortzea, asko entzuten ere termino bat, beste batetik handia bai, egia dian kasuk edo egia dian ezaugarrik, iteitu generalizatu edo behaien atzen daun kausare tapatitu, zeatik ume horiek moda desateko jarrera violento edo dozkate estatu sionistan kontra, ez da hola edo behien esentzian edo behien kulturan hori daulako, baizik eta hor daude atzetik estatu horrek beak eragin dien sarraski guzti horiek ez. Orduan pixkat kokatzearen, esango nuke, historien zehar klase dominante burgesak erabilizan duen instrumentu bat izan dela arrazakeria, formaz aldatzen jundana, eta sortu izan dana a base de bulos y a base de generalizaciones que tapan la verdad, moda esateko ez. Nola lotze hori gaurrengo krisiakin, gaurrengo krisia leheno konpentatuan bezala, igual garai baten burgesiak erakustezu nolaiteko denantzako pastela zeon garai bat, ez? Denan iritzik onargarri zian, hau da, diversia guztia onartuta zeon. Hoi pixkanaka edo behen boterea arrakalatzen hastean einen, inbarduena da, benetako aurpegia erakutsi eta kasu hontan dominazio bitarteko hiek esprimitu alik eta gehiago. Hau da, arrazakeriak gaur egunen auge bat aurkitzeu, botere burgesa ere zalantzan daulako, ez? Eta orduan erabiltzitulako desarrollatuta zeuzkan dominazio instrumentuk, bai erradikalizatu ditu, horiek ordin ditu, eta horren estenatoki baten horren aurkitzea. Bota nahiko nitu nola azkar baten gaur egonen zezentzutan balio dien arrazakerian instrumentu horrek krisi kontestu hortan. 3 elementu nagusi behintza botako ditutola adibide bezala. Alde batetik ekonomikoa, ja ez dago pastel patoz orduan langileek parte handi bat pobreziara bultzatu behar da, edo lan baldintza are eta okerragotara bideratu behar da, orduan etiketa horrek balio izu hortarako, ez? Poblazio zaz bat esateko hauek ez dira hemengo, hauek aprobetxata duzte, hauek gaina alper batzu dira, hauek presionatu inbartzea. Sozialkide bai, ez? Lotzea gaur egun arrisku bat diala, peligroso diala, inseguridad sortzeuela, horrek iteuna ere, justifikazioa sortu, gero kontrol sozial bat areagotzeko, aterabide polizialoi aumentatu alizateko, eta azken ire iruzit, politikoki bestelako elementu bat ere bultzatzen dula edo azeleratzen dula arrazakerian instrumentuak dala, langile klasen arteko etxaitasunak bultzatzea, ez? Eta zentzu hortan balenok fasismoakin komentatzen zana, eukitzea nolaiteko eskusa bat, jende bat esateko, zu hemen interrauta zaude, zu hemen goazea, moda esateko, eta beste horiek dira zure etxaiak. Orduan, etxaitasun hori bultzatzeko ere instrumentua da. Bai, eta azkenan migrante onaren eta txarraren arteko desberdintasun hori askotan eskerrak erabiltzen duena, zein da migrante ona, ona datorrena produktiboa izatera, lan egitera, hau da, bere esplotazioa esplotatua izango dena, eta bere kostura lan esku merkeaterako duguna. Eta gainat, de hecho, esaten nahi gaur egunen dira, laguntzak edo, langabezin dauden etorkinei referitzeko gaitu, como etiketa jarri, lehen esan bezala, hauek lan ez duena, estos vienen a por las paguitas. Eta justita hona, realmente, atzetik daun krisi kapitalista tapatu, ez? Zeatik ez da jendeantzako lana, zeatik jendeak ezin du bere bizitza aurrera eraman, burgesia ditzea loko interesatzen, edo ez tokalako margen, hoi. Vale, ados. Beste ideia interesgarri bat ateratzen dena honetaz hitz egiterakoan, eta lehen uste dut ez dugula aipatu, baina lotura estua izan du historikoki bai fasismoarekin eta razismoarekin da, nazioaren ideia, nazionalismoarena, zer paper betetzen, ikusten ari gara diskurso asko berpisten bai Espainiar nazioaren izenean edo incluso Euskal nazioaren izenean, kanpokoarekiko edo migratuarekiko gorroto bat edo mesfidantza bat, eta orduan zer lotura uki dezakeen, zuk esan dago, historikoki arrazismoa lotu da, kontzeptu natural batekin guztiz faltsua dena, baina nola lotzen da nazioaren ideia politiko horrekin edo nola gertatzen da hori gaur egun? Nik esango nunde, leheno komentatutako joku horren baitan jokatzeula ez, aldatikan egon gozan proiektu nazional bat, realidaden dala burgesia sortu nahi duen marko politiko bat, edo forma politiko bat, zeinetan bere barrenen, nolait esateko, poblazio nazionalak egongo zian, edo etiketaten gozan jende batena sartzean eta nolait komodo bizitzaukana bertan, eta beste atatikan egongo zan, idea baztertzaileetan oinarri duta kanpokotasun bat, ez? Eta zentzu hortan,
elementu arrazistak edo idea arrazistak baukiue presentzia handi bat nazio ikuspegi estanko eta homogenei sortzeko momentun, ez? De hecho esango nukela, nola burgesiak edo, klase menderatzaileak edo botere daukanak territorio baten nahi dunen bere orden bat establezitu, esan dakoa, idea arrazialak eta arrazismoan kategoriak erabili izan diala, nazioan barrun sartzen zian jende bat kokatzeko eta kanpon daun jende bat. Horrekin, lortzezun bi narteko joku hori, ez? Aldatikan konektatzeana nazion parte hartuko leken kapa batzukin, gero ikusi duna desarrollo kapitalistakin klase ertainan figurak representatuko zula, ez? Ekonomia nazional horren barrun, nolabait, eta estatu nazional homogene hortako eredu kulturalak konpartitzeitun klase ertain bat moda desateko, eta gero daukau, hortikan kanpoan gozan bestelako masa bat, bai periferiatan aurkitzeian bestelako langile kapak, baina baita ere, homogeneidade horta subordinatze eztian territorio hortako bestelako kapak. Hemen adibidez, bai, reivindikazio nazionalakin egon da olako jarrera bat, baina baita ere adibidez, ejemploa jartzeatik, bertan Estatu Espainoaren egon da poblazio gitanoakin ukidan jarrera bat, ez? Ez tala bakarrik kanpokotasuna, baizik eta hemen barrun ere nazioan kategorioekin eta orden horrekin konektatzeztun jende bat baztertzeko eskuso bat ukiula. Orduan, nazionalismoakin edo nazioan proiektu kapitalistakin oso lotuta idea bat da arrazismoana, emati olako elementu batzuk, proiektu baztertzaile bat sortzeko, burgesia imezea ingo jona, eta okiko una poblazioan parte handi bat zokora duta eta menpera dut da. Eta, krisi testu inguruan tarta gero eta gutxego gelditzen bada eta salbezekin pueda gora bat baldin badago, nazionalismoaren arriskua da hori, guztiz baztertzaile dela, no? Guazen salbatzera lehenengo ni eta nireak, ez da gitzeta mainatan, eta beste guztiak pikutera, eta beste guztiak zapaldu behar baditugu, aurkituko dugu justifikazioa. Eta fasismoak ere bai aurkitzen du lehen aipatu dugun iraganerako buelta horretan ere nazioan proiektu bat, askotan aldarrikatzen da berpizkunde nazionalaren ideia, yo que sé, una grande y libre hortik doa apur bat, el Make America Great Again, da como bueltatzea nazioaren oparotasun garai horietara. Gaina, lotzen dute erako asko ez, nazioan oparotasuna bertako biztanen oparotasunarekin, baina hor tapatzen dana justo trampa hori da, ez? Nazioi ze formatan ematen da, tendentzia eta logika kapitalista barrun. Orduan, nazioaren barrun ondo bizianak moda esateko da logika kapitalistaren barrun lekua eta aurkitu izan duenak. Eta da, buelta hori, ondo bizi ginen gara joiek, ekonomia nazionala ondo zeona, bueltatzen da lekutxo bat bilatzen berriz ere hor. Urrenga galdera litzateke, bai aipatu dugu arrazismoa eta ideia fasistak garatzerako momentuan hainbat agente daude, batzuek sustatzen dute aktiboki era irekian, beste batzuk izan daitezke konplizeak. Jordi Wild. Jordi Wild. Orokerran da, zeintzuk dira arrazismoa sustatzen duten agente nagusiak, eta zein da eskuin mutur honek darabilen diskurtsoa hori lortu alizateko? Nik esango nuke agente nagusia, oain arte komentatzen egon nahi zenan araberare, askotan daukaula, ohitura bat edo bilatu nahi da, zeinek bultzatzeu zeinek ezin da el racista de turno moda esateko, baina esan da bezala, arrazakeria edo poblazio batzuk diskriminatzea eta kriminalizatzea da, gaur egongo botereak eta bere instituzioak, bere estatuk erabili izan duen estrategia bat. Zentzu hortan, honen bultzatzeien nagusia dira, gaur egonen Europa dekadente hontan dauden estatuk, eta bidez, Europar Batasunetik sortzeian politika fronterizo guzti horiek, iteuenak markatu jendea razializatu hau ez da dinonea etorri, eta kanpokotasunei sortu ez da, borrelek esatezuna, edo gurin baditza, edo gure lorategi arriskun jartzea datorren jende guzti hau, modat esateko. Orduan, arrazakeri horren bultzatzeien nagusia, esango nuke diala, gaur egungo instituzio burgesak. Hala ere, egia da, hor badaudela gero agente konkretu, esan dezen bezala, funtzioa betetzeoenak. Hemen aipatu nahiko nuke ere bai, eta igual ez dala oso garbigatu, arrazakerian bai dala igual, nolaiteko manto bat edo nolaiteko etiketa sortzeana, baina ez dala pura ideologia, hau da, gero realitateen eman itala, hau da, sektore razializatuak adidesate bada, Afrikak frakasatu indula eta pobre diala eke vienen gure lorategia zanpatzea, bai da sortutako etiketa da, baina bai dauka errealitatean parte leheno esan duten bezala. Orduan, Europar Batasunetik sortzean politikak itegoena justo hori da, hau da,
etiketa razialoi errealitatea eman. Hau da, ez egotea jende bat etortzeana bisado batekin lasai, baizik eta jazuk ikustea jendei lantxan datorren hori dena behartu induen gauza da, hau da, praktikan sortzeu etiketa raziala modat esateko. Baina, bueno, hortaz aparte esan detena, egongo zidan, agente batzuk igual, modu esplizitu eta modu konstiente eta jarraikor baten, ideal razista guzti hauek azeleratzituenak. Eta ez bakarrik azeleratu, de hecho, argumentariok sortu, hau da, etiketa guztioi, enbalentonatzeko edo etiketa horrek indar bat hartzeko argumentario eta ideario osoa sortzuenak. Eta horrengo zen, fasismoa, ez? Zango zala, nola esatearren, lehen esan dako joera autoritario eta reakzionariok azeleratzitun mugimendu bat eta dispositibo ideologiko bat. Zentzortan da, modu esplizitonen esateizuna, eske hemengok ondo bizitzeko beste kanporatu daiteu. Eske hemen arazoa kanpoko jendea da, hemen arazoa da nazioa perturbatzeuen etxai batzu daudela. Osea, klabe horietan hitziteuen jendea da, hau da, razismoi botere burgesak manejatzeuna modu gordinenen esplikatzen jendea da, modu bat esateko. Eta zentzu hortan adibidez, nola erabiltzeuen o nola esprimitzeuen hoi, gaur egonen adibidez ikustea oso zentratuta daudela poblazio magrebiakin, ez? Eta nola poblazio magrebiai fortalezitzeuen bera eskluitzeko argumentario oso bat, bai arrelo ekonomikotik, leheno komentatutena, alper batzu diala, edo datoztela gure pagitan eske, edo leheno aipatu bezala, pobre batzu diala, ez daukatelako gu daukaun kultura eta olako gauzak, baina baita ere politikoki nola reforzatzeuen, inseguridade sortzen jende badala, eraso matxistan goraka bat eragiten jende badala, hau da, gaur egongo gaiz guztik edo arazo guztik modu esplizitu baten seinalatzitu magrebitarak horren erantzule bezala. Bai. Eta sortzen da, sare sozialetan horlako giro bat superkriminalizatorioa, eta lehen esan dagoa, kasu zehatz bat hartzen da, ikusi barroa da erreala den edo ez, eta horren gainean ere egitzen da ez dakize diskurso, kristo notizia sensazionalistekin normalizatzen dira jarrera seinalizatzaileak eta zuk esan dagoa, esentzia, normalako hoien esentzian balego bezala delinkuente bat izatea eta ez errealitate sozial komplejo baten ondorio balitz bezala edo. De hecho, baina balio justo hor tapatzeko ez, okupakin pasatzen bezala. No, es que el problema son los ocupas que ocupan la casa y no sé qué. Eta ituena justo fokoa desbiatu. Esan, ez hemen dago jende bat gaiztoa okupatu nahi duna que quiere vivir sin pagar. Eta itue fokoa desbiatu eta ez du esaten. Ez que hemen dago poblazioan gehiengoa ezin duela etxe bizitza batera sarbideuki. Arazo hori da, eta horrena erantzun bezala dator gero, o delinkuentzia kasu batzutan, edo okupazio beste batzutan, ez? Bai, hor ikusten dugu eskuin muturra bezala identifikatu alditugun edo idea fasistekin, bai sare sozialetan, alderdi politikoak edo kale mailan antolatzen den jendea, horiek daukate ardura handi bat, edo de hecho haien borondatea da ideia errazistabok edatzea, baina beste galdera bat litzateke, ze paper bete izan du azken urteetan, edo betetzen ari da gaur egun, ezker parlamentarioa edo sozialdemokrazia, ze ardura maila euki dezake testuinguru honetan, edo zertan ari dira? Saiatzen nahi diana da, instituzio igualetan parte hartuz eta bertako autoritarismoi azeleratuz, azeleratu edo praktikan jarriz. Europar Batasuneko politika fronterizo guzti hauek alderdi guztiek babestutako izan dira, tarten ezkerreko gure bai. Baina saiatzen da justo kontrako egiten, fasismoaren kontrako hau da. Arrazismoi bultzatu praktikan, baina ideologikoki edo diskurtsiboki ez profesatu hain garbi modu bat esateko. Fasistak modu garbi baten esatuen bezala gu ondoteko jende hau kanporatu behar da, ezkerreko handi saiatzea farsa konstante hontan de ez gu ondoteko denak edo behar du ondo eta hi pastel pa todos moda esateko, baina gero realidaden manejatzituen instituzioetan no hi pastel pa todos. Eta de hecho askotan balin bada hori, hau da, integratzeko edo gu ondo eoteakin batea, etorkinak edo gaizki esan da daola, baina migrante poblazioak integratzea balin badukare, ez du inoiz planteatzen posizio devaluatu hori gainditzea, hau da, oandi jarraitzu izaten, los que cuidan de nuestras abuelas, eta behar ditun jende bat. Integratu daitezela paper jakin hori betetzen. Paper guztiz devaluatu bat, ekonomikoki, sozialki eta dena. Eta gero zuk esan duzuna, ideologikoki saiatzen dira ez dakit zeren plantak egiten, baina gero praktikan ikusten da. Ze hostia daude eskatzen boto antifasista, gero Europan fasistekin batera partekatzen dutenean eserlekua, eta hau batez eramaten direnen aurrera neurriak. Edo, adibidez da, ejemplo, on bat iruditzeit, berriz sionismoana, iruditzeterako asko erabiltzen elementua dela, nola bai pena profesatzeuen palestinongatik eta hola, baina gero
estatu zionista mantentzeuen harreman eta kolaborazio asko daude, ezkerreko alderdiek ez dituenak etetzen, ez? Eta gaina, de hecho, behien posizio nazionala mantentzeko ere, esateko, postu iteiala kafe egitea trenak aneoteko, esateko, ez? Orduan, nola joku hortan esateko de bai, guk integradorego gea, irikigo gea, gure nazioa ez da eskluiente modu esateko, baina nazioan sorkuntza joan di dago, zentzu kapitalista baten sortuta, eta zentzu hortan izaera eskluiente daukaten idea asko kolatu ite zaizkie, eta behin praktikakin de, hoi fortalezitzen du, Vale, azkenengo galdera izango litzateke, zentratu gara esker parlamentarian, baina badago ere kale mailan eta politikoki antolatuta dagoen jendearen artean, edo Twitterrek antolatuta dagoen jendearen artean, badago eskerretik ere immigrazioa kritikatzen duen jendea, aipatzen dutena da dela klase burgesari mesede egitea, lortzen dituztelako ez dakitze privilegio, kultura bat zuntzitzera datozela, eta, azkenean kokatzen dute etxaila migrantean klase burgesari joku egiten dioten sujeto bezala, Euskal Herritik ere askotan. Nola dira kritika batzuk datozenek igual apur bat eskutuagoan ematen dutelako sektore kritiko batzuetatik abiatzen direnak. Edo progresismoaren barruan, ez dakitzer. Hori da. Euskararen alde bai, baina... Hori da. Nola ulertu behar ditugu politikoki jarrera hauek ze funtzio betetzen dute, hori da galdera. Nik esango nuke oso lotuta duela leheno nazioan ikuspegiakin eta botadun elementukin, ez? Osea, nola egiteko oparotasuna edo oparotasun eza ez du lotzen gaur egungo gizarte kapitalistan fundamentuekin, hau da, gaur egunen krisi kapitalistak eragiten du, daun berakada guztia, adibidez, soldatan berakada bat, adibidez, gure gaitasun ekonomikoen berakada bat, edo euskal kulturan kasun, leheno klasertain baten gotortzezan euskal kultura eta euskera hizkuntza bea, krisi kapitalistak gorpuz sozialoi gainberan jarri du ez, klasertainan proletarizazio prozesu baten aurkitzea. Zentzu hortan, identifikatu beharren nazio horrek edo bertako langileriak dauzkan baldintzak datozela kausa batzutatik iteuena proiektatu lehen esan dako joku hori ez. Hemen dago aliatuta gauden nazioa, nahi dauna gure prosperidadea, eta gero daude etxai batzuk, nolaiteko gure ordena perturbatzen agente batzuk, eta nahi balin badeu gure ongizatea bermatu, inbardana jende hori kanporatu. Ateak itxi, bai. Eta zeako kasun adibidez, soldatan kasun adibidez nerostetan garbi adirazteu nola fokoa desbideratzen eta lehen gotatako funtzioiek betetzeko balio duen. Porque esate izuena da, hemen dago soldaten berakada bat jende honek eragin duna. Eta tapatu fokoa de krisi kapitalistak eragin dula, gero ez da diru gutxi gaukitzea, eta de hecho, itego aliatu lehen esan dako klase ertainan tendentzia hori de ondo mantendu nahi izatea, jende hori espulsatzeakin. Nun benetan irten bida daun justo jende horrekin juntatzeakin eta presionatzea kapitalistak ez. Hau da, juntatuko gaina bai kanpoko jendea edo bertako jendea hau da, edo langabetu dianak eta lanen daun jendea presionatzeko benetan gaur egungo botere dugunei eta gaur egungo miseria sortu izan duen jendeai, egoera aldatu ingo zan. Diskurso guzti hau egiteoena da, modu konspiranoiko baten planteatu asuntoa, como hemen daude burgesia mesede iteien etorkin batzuk guri joditzegoenak, no justo realitatean bestelakoa, ez? Eta lehen esan dagoa, fenomeno oso komplexua da eta denelakoa, baina zein da zure posizioa. Osea, noren alde eta noren kontra zaude. Gertatzen ari den guztiarekin Mediterranean, zema jende ari den hiltzen sistematikoki hor, zeren aldeari zarako batzen. Fronterak militarizatzearen alde, eske... Gaina da, totalmente ikuspegi egoista bat, ez? En plan, ni nerataz preocupatzen nahi, eta igualdik se muera aquí la gente. Bai. Ez dakit, beste galderari ez dakago prestatu da. Zuk denek zerbait esan nisteko ideiaren bat edo... Ez baino, bai, okurritu zitela lehen igual, ez dutela ondo zehatu, ondo trasladatu adibidez, eta interesante iruditzeit, nola migranten kasukin ezkerra eta eskuinan arteko joku hori zehatzean, ez? Zer esaten, gaur honen gaude krisi kapitalista baten, eragiteitu nahi adibidez mundu mailan gerratek, desastre ekologikok, pobrezia bat, hau da, jende migrantea behartuta da modu bat esateko muitzea, eta aldi beren ere Europako estatu gaurkitzea dikotomia baten dala
datorren masa guztioi ezin dugu onartu, gure ekonomiak modu bat esateko, ekonomia kapitalistak gure logika errentagarritasunan logikak ez du ematen margena jende guzti honei emateko bizitza hon bat, baina beste alde batetik hande bai, ikustean adidez, Estatu Espainolan kasun, daola, sartze prozesu handi bat, eta behar duela ere bai, lan konkretu batzutako jendea, ez? Orduan, nola logika kapitalista europearra mantentzeko, ezkerrak eta fasismoak nola iten behin arteko joku bat. Ezkerrak esate dizu, bai, integratu daitezela, eta amitiko bain induen formalizazioa edo regularizazioa induena, esatu bai, hemen jende hau behar deu, eta orduan integratzeit deu, baina lehen esan dagoa, betire lan konkretu batzutan eta lan badintza txarretan, eta eskuinak izte izu justo, xurgatu aldianak ezkerrak esateu xurgatu imardia da, eta los que pasan de límite eskuinak esatizu, ez que hau ya sobran. Eta hor beti dago diskusioi de imigrante legalak edo ez ilegala, baina orduan, biak demo oso nahi dia joku igual baten mantentzen, eta batek dauka horpegi radikala bat. Hartzen du horpegi humanitarioago bat, de bueno, lortu dugu hau, baina eskenean gizakia da merkantzia bat, eta migranta da merkantzia bat. Orduan pixkatu nahiko nuke azpimarratu, osea, biak diala, como kapitalan jokuan ikuspegi bat, eta guk adibidez ikusi beharko nituzkela, klasekidek modu bat esateko, penuria egoala bizitzen duen jende bat, edo hasta penuria okrago bizitzen duen jende bat, eta enbarko nukela behaiekin juntatu, denak batea juntatu, batu, eta burguesia txikitu. Hori mardana, ez gure artean txikitu. Hori da. Estela izango horrelako eternamente dos ratas que se pelean por un churro con Linkin Park de fondo, horrela. Tal sí que reivindikazioa da. Ondo, eskerrik asko da etortzeagatik eta hausnarketa hauek konpartitzeagatik. Guapa onda, Adamekin hitz egitea razismoaren fenomenoa zerrela orokorrean. Orain azkenengo zati honetan eta baitu baino lehen, gauza zehatz batzuk komentatzen, sarean aurkitzen ditugun perla batzuk komentatzen, izten dugun apurrat gaia, eta spoiler txiki bat egingo dugu, gaia hau tratatzen dugu oso urgente delako orokorrean, baina baita ere testimuru batean gaudelako, zeinetan urtarrilaren 25ean GKS daituta dagoen manifestazio oso garrantzitsu bat, fasismoaren aurka eta gerra testimuru honetan sortzen diren mamu guztien aurka, eta de hecho, jarri nahi dugun lehenengo bideoa, lehen aipatu dugun pertsonaia baten eskutik dator. Aipatu dugun lehen, fasismoa ez dutela, figura konkretu batzuek soilik ez dutela eramaten, bai jaiotzen dela testu inguru batean, baina justamente, orain jarriko ditugun bideoak, igual egin aldugu barre apur bat honen inguruan, baina poka broma, porque gaur-gaurko sare sozialak eta gazteak batez ere sare sozialen bitartez ezten diren einean, honi dagokio zati handi batean gizartearen zentzu komun horren ideia reakzionarioen... Gutxienez belaunaldi berrien artean, hor ari da makinaria bat guk bromeatzen dugu gure TikTok makinariaz, baina benetan estatuak, alderdiek, horlako adierazpen fasistek, benetako makinariek dituzte zerre sozialetan intervenitzeko. Eta jarriko dugun lehenengo bideoa da Roberto Vaquero, behizaintzaile Rupert, edo Rob the Cowboy, izan dela, erreakzioaren aurkako manifestazioaren aurkako lehenengo erreakzioa, dela erreakzionarioa, baina aparte erreakzionadore bat, zer duzaren zentzuan. Beti izango lehenengo erreakzionadorea, porque beti ez da irtetzen bere ordenagai. Chronically online, eta ez da una tia txulísima. Orduan tipoak aurkitu du bere burua kartel batean, eta harritu da. Eta honakoa esan du, kartel horretan agertzen dira Wall Street Wolverine, gero sartuko lan orden, eta Dani Esteve desokupako burua. Eta esaten du manifestazioa egin dela bere kontra, Hori da, tipa guzti du manifestazio guztia... Mobilizatuko dira milaka pertsona bere kontra. Ez bada protagonista, aspertzen da. Hori da. Y es lamentable, la verdad. Lamentable. Es patético. Los problemas que hay en España, los problemas que hay en el mundo, los culpables son Wall Street Wolverine, que hace un podcast... Cosas de liberales, esa es otra, es liberal. ¿Qué tiene que ver el liberalismo con el fascismo? Pues siento decirles que absolutamente nada. Absolutamente nada. No tengo nada que ver con el fascismo, es antitética a mi ideología. Wall Street Wolverine es liberal, ya me contaréis. Y Dani desocupa, aunque ellos crean que es, no sé, fútbol Gers. Vamos, os invito a que le conozcáis, o que habléis con él, o que escuchéis un poco lo que dice. Pues es un señor de derechas, sí, conservador. De derechas, conservador. Pero fascista pues, no es. ¿No? Y desocupar casas no es el fascismo. ¿Estés de acuerdo o no? No es el fascismo. Ni otras cosas que hace es el fascismo, sinceramente. ¿Qué otras cosas? Tiene sus nombres. Y desde luego lo que él hace, ¿qué tiene de fascista? Yo de verdad que no
No lo entiendo. Mira que pueden haber puesto caras ahí y ponen justo la de gente que no tiene absolutamente nada que ver con eso. Nada que ver con el fascismo. Zati hau da bere bideoaren eduki politikoena, y mira, behitu zetzegoela eduki politiko gutxi, baina eske beste bideo guztia da deitzen piojosos, no sé qué. Zein, jeke ezekoi? Bai, baina berak dauka enbidia, ezin duelako eduki zorririk. Bale, ados. Desokupa dago bere buruan fizikoki eta metaforikoki. Vale, ados. Osea, tipo honi, Zelebel Plumero, hau hitz egiten duen bakoitza, baina ere farregarria da, amaitu duela bideo batean defendatzen desokupako burua, esaten, eskubiko jaun bat, besterik ez dela, eta Wall Street Wolverine, besterik gabe podcast baduen txabalito bat izango balitzu, ezala, eta hori da askotan influenzerren arazo, eskudatzen direlaen, ez da besterik gabe gazte bat, baina ikusiko dugu, eta hemen dagoat gordeta irudia, Wall Street Wolverine, dedikatzen da, igotzera, notizia sensazionalista, horrelako diskurtso razista eta kriminalizatzaile bat sortzeko, lehen adamek esan bezala, jatorri magrebia duten gazten aurka, eta de repente, liberal, zintzo eta txabalito honek igotzen du nukleo nazional, alderdi edo antolagunde fasistaren bideo bat bestearen atzetik eta bere aurkezpeneko eduki guztiak rolatu zituen. Orduan, Rupert Beisain jaunak, euki dezala rigore apurda gehiago, utz dezala dune irakurtzeari eta enteratu daia zerbaitetaz. Zerbait gehiago ipatzeko? Gero eske Wall Street Wolverinek ere hori, osea, ematen dion edapena... Bai, da como periodiko bat fascismoa edatzeko. Eta gero ere sortzen du debateak, bere neutraltasunetik, bere impartzialtasunetik, eta gonbidatu zuen debatera, oza, niko jekin ez duke egon nahi igogailu batean, ni de koña gonbidatu zuen. Israelen entrenatu zuen pedazo fascistoide bat, Polizia Nazionaleko burua izandako bat, Marlaskak bota zuela Polizia Nazionaletik por ser demasiado zipaio, oza, porque Marlaska te tilde de zipaio, tienes que ser un puto zipaio del horror. Eta gero beste tipo bat zela migrazioan aditua eta zegoela oso kezkatuta migrazio berriarekin, bueno, sin más. Orduan hori, agian Wall Street Wolverine ez da sartzen fasismoaren batxigeroko liburuko definizioetan. Eta Dani Esteve, pues, gutxi gora bera ez, disimulatu dituelako esbastikak edo ez da gindola esan. Baina Roberto Vaquero ere bera esaten, yo no tengo nada que ver con el fascismo, apur bat, excusation petita, accusatio manifesta, baina evidentemente, haien programa politikoak dauka zer ikusia fasismoarekin, eta Espainiar nazionalismo nazkagarrienarekin. Ikusi besterik ez da behar, dana testu inguruan zer egin duten, errolako brigada, Mercadonaren defentsarako brigadak, hemen atera zuten kartel sasi kanpaina hori, nola zen, Euskal Gaztea defendatu zure nortasuna, ikuspegi guztiz baztertzaile eta ziurrenik islamofobo baten eskutik. Dago superkezkatuta islamizazioarekin, egin zuten kanpaina bat Europara hauteskundetara begira non deitzen zuen jendea antolatzera, deitzen zuen polizia antolatzera, tu que defiendes nuestras calles, deitzen zituen militarrak antolatzera gure herrialdea babesten zutelako, bere kezka bakarra emakumeekiko zen burka jartzea, hori ere bastante barregarria da, jendeari bakarrik eskatzen dio, fasistei bakarrik eskatzen die indarkeria matxistak baldin eta migrante batek egiten badu, gero euren kuadrean dituzte 50 erasotzaile y se callan la puta boca. Bueno, eta orokorrean hori. Eta esaten duguna, egiten duena da, bai hitz egiten du langile klasearen izenean, ez ditu langile klasearen nola da, langile klasearen interes objektiboak ordezkatzen inolaz ere, baina hitz egiten du soilik, hori, langile klasearen kapa zaurgarrienen aurka egiteko. Kezkatuta dago, langile klasea pobrea delako eta ez daukagalako lanik, langile klasea txarto bizi da, eta desenfokatzen du guztiz zein den etxai erreala. Etxai amankomuna izan beharrean, burgesia eta burgesiak kondenatzen bagaitu. Miseriara egiten duena berak da, gure artean berriro mierda sartu, jendea bilakatu razista batean, eta bota errua, hori, kanpotarri. Eta alako antolakundetan ikusten da, lehen adamek bota duena hori nazionalismoaren arrisku baztertzailea. Hitz egingo dute obreroetaz, frente obrero, ez dakiz zer, juventud combativa, baina sujetoa da, Espainiar langileria superdefinizio itxi eta monolitiko baten baitan. Eta langile klasea oso heterogenoa da, eta soilik kontuan hartzen dute langile klasearen perfil oso langile klasea zer da, klase internazional bat, gehiago mundu globalizatu honetan. Orduan, sin más, ezin du bere gainetik kendu fascista etiketa ainerraz, eta gutxiago bota duen argudiak eta mierda horrekin, eta gutxiago defendatzen Wall Street Wolverine edo Dani Esteve bezalako personajeak. Orduan, pikutara Roberto Vaquero. Vale,
Jarriko dut beste adibide bat, Danaren testuinguru oso larri horretan, zeinetan gainera instituzio burgesek demostratu zuten haien negligentzia totala, egonda eztabaida bat, edo egonda hor problematika bat zela, talde fasistak izan Nucleo Nacional, Revuelta, Voxen gaztantolakunda, ibili direla hor, laguntza ematearen bitartez haien arpegia txuritzen, eta gizarteratzen antolakunde legitimo bezala. Pues agertu da, turroiak probatzera dedikatzen den influencer bat, deitzen dena, Peldaños. Tremendo turron. Tremendo turron. Eta norbaitek salatu zion, bera ibili zela rulatzen, horrelako talde ultraeskuindarren propaganda, eta hau da bere erantzun lasai eta zentzuzkoa. Sereno, hori da. Acabo de volver a Madrid después de un largo día en Valencia y os voy a contar lo que yo hoy he visto con mis propios ojos. En primer lugar, al llegar me habéis empezado a tocar los cojones algunos con Pelda, has compartido un cartel de gente que está organizando ayuda que es de derechas. Una pregunta, chicos, ¿sabéis que la ayuda en una crisis humanitaria no es ni de izquierdas ni... O sea, no tiene ideología, ¿no? Cuando una persona está en la mierda y a gente se organiza para ayudarla, no existen las ideologías. Esa es la mierda de la que os han convencido los políticos para que cada 4 años os radicalicéis, os polaricéis y os enfrentéis en las urnas. Entonces, dejaos de gilipolleces de quién organiza las ayudas o quién las ha dejado de organizar, porque al final, como se suele decir, toda ayuda es bienvenida. Claro, oso ondo. Gu beti gaude hor urnetan borrokan, ezta? Osea, guri gehien bat inporta zaigu urnetako asuntoa. Bueno, Nucleo Nacional egon da hor jendeari laguntza banatzen, Nucleo Nacional seinalatu behar da. Eta horren bitartez egiten ari dira, horlako antolakunden zuritzea. Ezaten du ez dagoela ideologia, baina eski katastrofe hori ere politikoa da. Claro, hori da. Gestio politiko baten ondorio bat. Eta gainera esan du, no existen las ideologías, tipo, en euskera no existen las abuelas. O sea, hori badakizue. Bideo romantizante horiek de... En euskera, ez da egizu, tío. Ematen du, ez azpigarren kubata gaudela ya en plan. En euskera no existe febrero. Existe Otxaila, que es algo así como el mes de los lobos. No existe, existe la amama. Dago esaldi hori dira, en euskera no existen las abuelas. Niri asko gustatzen zait esaldi hori. O sea, pues, en un desastre natural no existen las ideologías. Bueno, no existe la ayuda. No. Peldaños, jarraitu bezala, turroiak probatzen eta egiten, eta ustea jendea pakean seinalatzen naziak, eta bera ere bai. Eta testuinguru antzekoan Rorro, horrela esaten da, bai, Rorro. Rorrok esan zuen ez. Osa, Rorro da bere seinalatu beharko litzateken figura bat familia ereduarekin daukan movida guztia, denalakoa, baina eman zuen ere zer esana Danaren testuinguruan, ikusiko du ze azalpen ematen duen berak. Lo que hicimos fue ir a Arganda. Allí había más de 100 personas haciendo cadenas humanas, llevando cajas de un lado a otro, cargando y descargando camiones. Era una locura. Yo todo esto no tenía ni idea de quiénes eran. Vale. Ni idea. Yo pensaba que era una ONG. Así que estuvimos ayudando 3 minutos y nos metieron en un tráiler para Valencia. En el tráiler nos comentaron que era una asociación financiada por Vox. Y la verdad es que no me importó. No le veo el problema. ¿Por qué? Porque la gente estaba ayudando. Y eso es lo que hace falta ahora mismo, ayuda. Yo he aceptado una ayuda que se me proporcionó y que nadie me había querido dar. Oso ondo. Adibide oso ona nola garbitu zure aurpegia, baina aldi beran zure jendea zerretu gabe edo esan. Ezen ekiela zer zen, baina jakin zenuenean ez izteizula eskribitu. Eta norentzako ari izan laguntza egiten? Revuelta, que no la revuelta programa, baizik eta revuelta antolakundearen txat, edo mugimendu bezala daukataien burua izendatuta, dela Voxen horlako gazte antolakunde moduko bat. Eta tipa hau laguntzen, eta banderitarekin, eta ez dakiz zer, berriro ere betetzen funtzio hori, halako eskuin muturreko edo zuzenan fasistak diren antolakundeak zuritzea. Kasu honetan, Danak sorturiko testuinguru lasgarria baliatuz. Honetaz informatzeko, begiratu nuen Revuelta honen programa politikoa, dagoate dokumentu moduko bat, eta puntu batzuk dira espero dituzunak, ez? Espainia, ez dakiz zer. Baina bat da naturaleza. Ekologismoari buruz esaten dute, nos gusta la naturaleza. Pentsatzen nuen izango zela kontrakoa, o sea, antiekologista, en plan bota pajitak lurrera. Ez, o sea, ez daukate posiziorik ekologismoari buruz da natura bai, nola egite esateko. Baina, harritu ninduen puntu bat dela, belleza. Eta zer zen, bakarrik jende... Ez que, hori iradokitzen, azten dire irigintzari buruz hitzekin. Baina, ez que, oso, oza, badu antza, 20. mendeko fasismoarekin, eta ez da beste adibiderik daukagun, agian aipatu genezake,
lehen atera da nola Euskal Herrian, ere ez da jende espainolistak daukan zerbait bakarrik, arrazakeriara jotzea edo ideia gero eta autoritario eta gotara. Euskal Herrian ere ikusten ditugu adibideak, izkutatuta erdi ezkerreko posizio batzuetan, atera dira artikuloak, atera dira bideoak. Bai, eta ematen du Euskal Herria arriskuan dagoela eta Euskara galduko dela migrazioak datozelako, agertzen diren pegatinak ere islamizazioari ez eta horrelakoak hortik doaz, agertu diren pintadak Euskal Herriko pila bat herritan, hortik doaz apur bat, eta Euskal sektore, Bueno, hor kasu horretan bai dauka zer ikusia, eskuin edo horlako neonazi Europar sale nazkagarri batzuekin, baina ere badak ezkagarria nola eskerreagotik eta ari naiz ere eskerra abertzalearen inguruko horretan agertzen ari diren, uste dut aipatu genituela lehenago, iritzi artikulo jakin batzuk zeinetan esaten den, immigrazioa eskubide bat da, baina nire herrian bizitzea are eskubide garrantzitsuagoa da, edo euskarraren egoeraren inguruko kezka bat, baina premisa bezala hartuta, immigrazioa beti izango dela kaltegarria euskararekiko, hau da, ukatzen aukera pertsona migratuekin batera euskararen baldintzak hobetzeko. Bai, eta ematen du euskara dekadentzian dagoen errua dela migrantena eta ez kapitalismoari superitatutako hizkuntza bat dela eta kapitalismoaren logikan baitan txertatuta jarraitzen duen bitartean ezingo dela euskara era unibertsalean bermatu mundu guztiarentzako. Eta horrek, distantziak salbatu daitezke apur bat, baina antza bastante dauka Roberto Bakero aldarrikatzen duen Espainiar nazionalismoaren gorazarre batekin non kanpokoak ezin diren etorri ikutzera gure kultura, gure hizkuntza eta gure gauzak. Guztiz. Bueno, aipatu izan ditugu ideia desberdinak, gustatuko litzaiguke ondorio orokor bat ateratzea podcastean zehar atera dena da. Gaude krisi testu inguru batean, gaude proletarizazio prozesu batean, kontu zeuki berda nor seinalatzen den, agian seinalatzen dugun hori gu izan gaitezke momentu batean, baina gu izan da edo ez du importa. Orokorrean esan duguna da, fasismoak lortzen duena da langile klasea berartean zatitzea eta ez identifikatzea etxai erreala. Etxai erreala ez dago alboan, dago gainean. Eta egin barko litzatekena da, gure ustez, langile klasearen kezka guztiak, migranteenak, emakume langileak, langile klasea bere heterogenotasun osoan, langile klasearen kezka guztiak amankomunak dira. Eta langile klaseak dituen arazo guztiak solventatu barko liratezke klase elkartasun terminoetan. Horretarako egin barko genukena da antolatu klase bezala, eta agian badago gu eta eurak batzuk, baina eurak ez dira migrantak, eurak dira burgesia, eta gu gara langile klasea. Eta langile klaseak batu beharko ginatezke benetan arazo guztien erro hori sortzen duen agentea konfrontatzeko. Eta hemendik esan nahiko nuken ideia da ez sinisteko eta ez usteko gure inguruan sinisten edabideetan eta zerre sozialetan dagoen amu arrazista etengabe hori. Errealitatea pikutara joten ari da, baina guazen ondo identifikatzera zein den erroa eta zeintzuk diren arduradunak. Zuk esan dago, inoiz ez da izango albokoa. Eta hori, podcast hau entzutea ondo egon daiteke zertaz enteratzeko, baina esan duguna. Dago mobilizazio bat GKS-ek deitua urtarrilaren 25erako, Iruñan eta Bilbon, gerraren eta fasismoaren aurka gaztelangilok lehen lerrora lemapean, eta aipatu duguna. Orain uste dugu mundu guztia antolatu beharko litzatekela, edo alik eta jende gehien antolatu beharko litzatekela, lehenik eta behin ideologikoki, kale mailan ikustarazten, hain justo, remarkatu berri dugun ideia, eta bestetik praktikoki fasismoari ez usten inongo abagunerik gure kaleetan sartzen, eta orokorrean kaleak garbitzea fascistetatik eta fascistak kanporatzea eurek direlako kanpotarra. Hori da, eta gotortzen ari den eta gerrara eramaten ari gaituen Europaren aurrean, esateko, jun daitezela jende guzti pikutera, dila gure arazoen erroa. Belarri jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Podcasta egin.